Aurreko bideoan ikusi ditugu markadoreak eta ikusi dugu nola sinkronizazioa egiten, mantendu alditugu markadore guztiak, berdinak, bi ordenagailu desberdinetan edo ordenagailu gehiagotan. Beti kontu berean baldin bagaude. Ikusiko dugu orain zer diren markadoreak eta nola kudeatzen diren markadoreak. Markadoreak favoritoen antzekoa, beha bada erabili baduzu Internet Explorer aurretik, bazeuden favoritoak, eta hor gordetzen dira gehien erabiltzen ditugun web orriak. Gero harin joateko web orri horietara. Hau da markadore barra, eta ikusteko, ala ez ikusteko markadore barra, batzuetan bebada duzu ikusiko, egin behar duguna izango da, sakatu 3 puntuetan, eta hemen markadores aukeran badaukagu mostrar barra de markadores. Nik orain gaituta daukat, ikusten ari naiz. Desgaitzen badut, ez dut ikusiko. Berriro ikusteko, berriro 3 puntuak markadores, mostrar barra de markadores. Nik hemen bakarri daukat orain karpeta bat eginda. Markadore barran egin aldira karpetak, ondo antolatzeko ditugu markadore guztiak, edo markadoreak banan-banan jarri. Nik gomendatzen dut beti karpetak egitea, hortik kudeatzeko egite ditugu markadore guztiak. Nik hemen adibide badaukat lana karpeta barruan, bakarri daukat markadore bat. Nire korreoarena, Gmailarena. Sakatzen badut gainean, Gmail zabalduko da. Orduan, hori izango da bideri laburrena beti horri batzuetara ailegatzeko. Ikusiko dugu nola gehitu markadoreak edo nola gehitu karpetak baitare. Markadore barra gainean jartzen bagara eta eskuineko botoiaz klik egiten badugu, agertzen zaigu añadir karpeta edo añadir pagina. Kasu honetan, karpeta berri bat egingo dugu. Eta karpeta horretan jarriko dugu izen bat. Adibidez, delegaritza. Edo zuen izena jarri alduzue, edo noski izena jarriko dituzue, gordetxe dituzuen gauzen arabera. Guardar esango diogu, eta hemen badaukagu ja delegaritza karpeta eginda. Hasiko gara gehitzen web orriak karpeta horretan. Nik hemen daukat bi zabalik, berritzeguneak karpeta eta Eusko Jaurlaritzaren karpeta, hezkuntzarena, eta orduan, egin behar duguna da, gaudenean, edo horri batean, hemen dagoen ikonoan, bat agertzen da, beste batzuetan agertu alda beste ikono bat, arrastratuko dugu, sakatu, eta arrastratu delegaritzara karpetara. Eta ikusten dugunez, hor daukagu ja berritzeguneak lotura eginda. Berdin egingo dugu hezkuntza sailaren horriarekin, ikonoan sakatu, mantendu eta arrastratu delegaritzara karpeta barrura. Izten baditugu bi karpeta hauek, eta pestaina berri bat zabaltzen badugu, joan algara zuzen horietara. Orduan hemen, oso aproposa, beti izateko antolaturik erabiltzen ditugun horri importanteenak. Karpeta hauek kudeata ditugu baitare. Itziko ditugu bi hauek, eta hemen agertzen diren karpetak kudeatuak ditugu. Horretarako berriro joango gara 3 puntuetara, berriro markadores, eta administrador de markadores. Hemen barrua zen egin aldugu behitu. Bada esploradore bat bezala, Windows Exploradorea antzekoa, baditugu barra de markadores, guk egindako bi karpetak, barruan dauden web orriak, eta hemen agertzen da beste bat otros markadores, ez da agertzen barran, baina hor bai agertzen da. Hemendik kudeatu ditugu, ezabatzen, kortar, kopiar, pegar, edizion, aldatzeko izena eta bar, edo bidea, edo baitare, leku batetik bestera eramaten esploradorean bezala. Hemendik ere, importantea eta batzuetan erabili alduzuena, sakatzen badugu 3 puntuetan organizar markadores, badaukagu bi aukera. Exportar markadores eta importar markadores. Hori da nik ordenagailu honetan ditudan
edo kontu honetan ditudan markadoreak esportatu alditut, sakatuko dut, esportatuko du HTML horri batean edo artxibo batean, emango diogu izena, adibidez nire markadoreak, eta gordeko dugu. Gordeta dago, eta orain beste ordenagailua batean baldin bagaude, egin duguna da, kontrako aukera, importar markadore horiek. Sakatuko dugu, importar markadores. Bilatuko dugu, pendrive batean eraman badugu edo driveen baldin badaukagu, bilatuko dugu artxibo hori, nire markadoreak, sakatuko dugu, abrir, eta zuzen, orain ez dut egingo, berdina direlako, eta zuzen, markadore guzti horiek agertuko zaizkigu gure barran. Importatuko ditugu, beste kontu batetik edo beste leku batetik interesgarria diren markadoreak. Eta hemen, markadore barran, agertzen da beste gauza bat, aplikaziones. Hor sakatzen badugu, agertuko dira, Chromeen erabilia ditugun beste aplikazio batzuk. Batzuk ezagunak dira, presentaciones, documentos, Google Drive, Gmail eta bar. Eskritorio remoto de Chrome adibidez da kontrolatzeko, beste ordenagailu bat kontrolatzeko zure ordenagailutik, lagun bati lagundu behar baldin badiozu, edo momentu batean zuri lagundu behar baldin badizute, beste ordenagailu batetik hartu aldute zure ordenagailuaren kontrola eta lan egin zure ordenagailuan. Eta hemen dago Chrome Web Store, sakatzen badugu, joango gara estentzioak instalatzera. Gero baita ere ikusiko dugu zer diren estentzioak eta zertarako erabiltzen diren estentzioak. Beraz, kontutan hartu, markadoreak erabiltzen badituzu, oso lagungarria izango da, gehien erabiltzen dituzun horriak beti eskura izateko eta antolaturik izateko.